Pitikine zer da? Pitikine da zagardo txarra. Pitikine da zagardo txarra. Zagar golpea duik, eta zoruri jauzikoak etorrik aprobetxetan ziren egiteko pitikine. Ure da zagarra. Sartu kupela barrika baten sartu ziren, da 8-10 egun barru, ja edaten zan, eta fresko ondo. Holago, maiu betegaz, zagarra matxakau. Beni, hasi nintzen, honegaz, zaparako honegaz, hau edo bitiago, atxinek ganaduri nahuak eta ekarren den soloti, iten ziren pikau, ez datizen nahuak zaman parau. Nik honegaz, ziketu txubet, erdibitu txubet. Eta gero, honegaz, matxakau. Horrekin maiueri zela esaten dut, zuen maiuen? Maiuen, bai. Gero, uxut, eran kupelara. Kupela, bete, erdie baino gehitxu zagarraz. Eta gero, goigino, bete uregaz. Mini tapa bat, ez dago ezin behar zarratute guztiz, tapa bat, eta 8-10 egun barru, jada hori dateko. Eta gero, barriketik egiten duzue, botiletan sartu. Bai, edo edan gertatu. Haude nagoenko gorea. Oin plastikusko botiletan egiten duzue, eta? Bai. Nik, Erramenta guztien. Horiz. Bare gara. Eta, nire